Zein izan da orain arte, Mikel, kirol mailan lorpenik handiena? Bueno, ba, turreko etapa, zalantzaia da. Turren etapa dira astea beti izan da. Bederatzigarren postua baino garrantzitsuagoa? Bai, nik uste meritu gehiago duela, bederatzigarren egiteak. Zailagoa delako, 21 egunetan, erregulartasun hori mantentzea, eta bederatzigarren onena izatea, ez, komilen artean. Egun batean onena izatea, baino. Baina, ba, bueno, kirolean irabaztea baloratzen da beti, behatzi garen egitea ez da baloratzen, eta kasu horretan, ba, bueno, ilusioa ere handiago izaten da irabaztea gatik behatzi garen egitea gatik baino. Baina egunik handien ura erabat zapuztu zen gero, Mikel? Bai, bai, 10 egun beranduago, esan, ba, sekula eman diaten, ba, notizik txarna jaso nuela, ez? Izan duzun garaipenaren handienetik, garaipenik handienetik 10 egunera, eman dizuten berririk lazgarriena eman dizute. Bai, eta nik uste hor dagoela gainera, ez dakit, momentu honenetik txarrenera pasatzeko, ba, bueno, transizio hori edo ez, izan zela... Zeru eukitzetik infernuko garretan erretzera pasatu zeinen 10 egunean. Hori da, batetik bestera. 10 egunean, baina azken finean iaia egun batetik besterako kontua dela. Turrean bizitu izan dituen urrengo egunak, etxera iritsi, ospakizunak egin, lagunekin egon, familiarekin egon, eta Donostiko klasiko ezperan, ba, ba, bueno, kiston ba, zori gaitzeko berri eman zidaten, eta egia esan ba, oso oso gaixi pasatu nuen. Ez zu bakarrik? Ez, ez ni bakarrik, eta horrek gainean min gehiago egiten du, ez. Ba, bueno, norbera gaizki pasatzea, ba, ba, bueno, gozoa da, baina ingurukoak ere gaizki pasatzen ikustea oso oso gauza gorra da. Egin zenuen, Mikel. Bai. Zin egiten dut. Bai, eta bai. Begietara begira esan zen igon. Zer, haren bueltan zer somatu zenuen. Sinesgarri gertatu zaio jendeari, jendeak sinetsi du, nik ez dudala, neuk dakidala behintzat, ezer txarrik egin, edo izan dituzu zehar begiradak. Ez, egia esan, babesa sentitu nuen. Eta nire ingurukoen babesa sentitzen, etzako nahikoa izan zen. Baina oso harro sentitzen naiz esandako guztiaz eta egindako guztiaz, berriz ere ba, ba, berdina egingo nukelako. Eta ordu ezkerostik esandakoak esanda eta egindakoak eginda, ba, bueno, nahiago izan dut, ba, ez dakit, nire isiltasunaren jabe izan, nire itzen esklabu ez izateko edo, ez? Eta bueno, oso oso momentu gogorrak bizi izan ditut, nire ingurukoak ere bai. Eta bueno, egoera horri buelta ematea lortu dugu eta bueno, pixka bat da bigarren, ez dakit, etapa bat edo ireki dut bizitzan, ez? Aldatu egin zara? Bai, asko. Zoritxarrez. Fidak aitzagoa zara orain? Bai, bai, desente... Bihotzari giltzarrapoak jartzen dizkiozu? Bai, bai. Azken finean, ba bueno, garai horretan urte batzuk pasatu dira eta esan honen moduan, ba... Lau urte beteko dira, ezta? Bai, 2009 izan zen, lau urte egingo ditu aurten. Eta bueno, ba, egin ez duzun zerbaitegatik zigor bat jasotzea oso oso gorra da. Eta egoera hori bizi izan dutenak badakite zer den hori, ez? Eremu desberdinetan. Baina egia esan momentu horietan laguntza guztiak gutxi dira. Eta zentzu horretan, ba bueno, beti eskertuko litzateke laguntza gehiago, ez? Nik uste eskainetako laguntza guztiak ez dira nahikoak. Dena den, prentsaurrekoan bertan ere garbi geratu zen ez zeundela bakarrik. Prentsaren aurrera agertzeko modua ere nahiko adierazgarria izan zen. Oso babestuta agertu zinen. Bai, eta pena eman zidan benetako babes horren islada ba ez erakutsi alizatea edo, ez? Ba bueno, nire lagun asko eta asko hurbildu ziren, ehundaka izan ziren, ba bueno, Hotel Amara plazanara hurbildu zirenak nire prentsaurrekoa zuzenean ikusteko, eta pertsona guztien babesa sentitzen niretzako oso oso berezi izan zen, eta bueno, gero sare sozialetan, ba bueno, hain tipikoa diren kritikak, ez, kritika anonimo horiek jaso izan nituen, ba bueno, besteak beste akatso bat egin genuelako, edo egin nuelako nik, ba nire atzean, ba aur batzuk atera ziren argazkian, atera beharret zirenak noski, ez aurrak, ez helduak, eta etzen inor atera behar nire atzean, eta bueno, historia da, bueno, jendea etzela sartzen,
egon gela horretan eta poliki-poliki ba, nire atzean jartzen aritu ziren ba, bueno, gazte batzuk. Eta, ah, beraz, etzen izan aurrez prestatutako zerbait? Inundik ere, inundik ere. Hori ere zindagit etzela prestatuta izan eta bueno, ba, horrelako kasu batean, horrelako akatxo bat eukitzea, ba, bueno, nik ustez ulertzeko dela, nik bentzat... Ba, bueno. Zu bakarrik joan zinen prentxarren aurrera? Nik antolatu nuen prentxarrokoan, ere ba, bueno, familia arte eta lagunekin, baina bueno, ba, esate izuta mazela, ba, horrelako akatxo bat eukitzea, ba, nik ustez ulergarria dela. Hori enekien esate baterako? Nik enekien hori horrela gertatu zenik eta leku faltagatik izan zenik eta... Bai, inundik ere helburua etzen pena ematea edo ez dakit biktima papera hartzea, ez? Osa, nik kontatu nahi nuen gertatu zena, ordura arte gertatu zena eta bueno, nire ikuspuntua zein zen eta usteet ondo islatu nuela, nahiz eta bueno, pertsona batzuek ez gustoko eduki, ez? Kontzienteki zuk dakizula etzen nuen ezer hartu, baina positibo eman zenuen, eta nik pentsatzen dut. Hemendik aurrera, edo arrezkeroztik, kontrol bat pasatu behar izan duzun bakoitzean, beldurrak aidean egon beharra izan duzu? Ba bai, zoritxarrez bai, eta gainera... Fedea guztiz galduta? Bai, lehen ere egia esan fedea askorik ez daukan, nahiko sistema aldrebesa da, txirundela izan daukaguna, eta adibide garbeat jarriko dizut, atzo bertan, goizeko 6:30etan etxera etorri zitzaizkidan bi persona, uzikoak zirela esanez, timbrea jo, eta... Bueno, Zuri atzo goizean. Atzo goizean, bai. Bi pertsona etorri zitzaizkizun, astegun buruzoi batean, goizeko 6:30etan, 6:30etan, bai. Timbrea jo, eta uzikoak gara esanez. Bai. Bi vampiro, bai. Eta, bueno, atea zabaldu nien, eta esan nien, ba, guk nahi ezkoa dukagula egunean zehar ordu bete jartzeko, ba, kontrolak pasatzeko eta abar, eta nire ordua goizeko 8:00 behatziak arte zirela, beraz, ba, zer egiten zuten, ba, 6:30 ordu terdi lehenago etorrita. Eta, bueno, haien erantzuna izan zen, ba, atea zabaldu ezkero, ba, bueno, aukera zeukatela bertara joateko, eta esan nien, ba, bueno, goizeko 6:30 nola ez nuen, ba, atea zabalduko. Bueno, timbre entzun da, ba larretu egiten zara ordu egiten zeo zer pasadalakoan edo. Eta, bueno, errespetu falta bat iruditzen zitzaidala, eta bar, baina bueno, ba, kontrola pasatu nuen, eta haiek bueno, bere bete beharrekin jarraitu zuten, ni hobera sartu nintzen, eta bueno, lotan jarraitu nuen. Lo hartu altzen nuen? Ba ez nuen loherik hartu egia esan, ba, bueno, nahiko... piztuta gelitu nintzen eta nahiz eta goian sartu ez nuen lortu lorik egitea, baina bueno. Zu behar bada positibo, ofizialki positibo eman zenuelako batzuen begietan susmagarri izan zaitezke, baina sekula positiborik eman ez bazenu ere horretarako prestego beharra daukazu. Bai, azken finean. Denok zarete susmagarri azkenean. Goizeko 6:00, astegun buruzuri batean, bakarri zeuden, ez zauden, emazterik badaukazun, ez daukazun, aurrik badaukazun, ez daukazun, ezer kontutan hartu gabe. Goizeko 6:30 timbrea jo eta atea irekitzera bortxatzen bazaituzte, bortxatu eurek esan dezakete, ez, guk timbrea jo dugu eta ez irekitzea libre zenuen, baina beste alde batetik pentsatu dezakezu, bueno, irekitzen ez badiet, ez aldi dateari jazarpen handiagoa egingo aurrerantzean. Beldurgarria da. Beldurgarri baino lotxagarria. Mesiri egingo aliokete alakorik. Ez, baina bueno, azken finean nik uste txirrendulariok nahiz eta ez dugun merezi hori xe lortu dugu. Gure elkartasun faltak ba, egoera horretara eraman gaitu. Eta garai batean ba, bueno, egintzen astakerien ondorioz ba, prezio garesti xamar bat ordaintzen ari gara. Egunero nun lo egingo dugun eta ordu bete hori, nahita nahi ezkoa den ordu bete hori nun egongo garen esatea utxa ere, ba ez dakit, kartzela bateko 3. graduaren moduko bada. Hala da. Eta azken finean, ba, uno, txirrendulari... Hala da, txip bat jartzea falta zai, Hori da. Nik aukera nahiago nuke txip bat eduki, nun egongo garen jarri beharra baino, nahiago nuke txip bat eduki ordularian jarrita, eta jakin dezatela 24 ordutan zehar nun nagoen. Baina jakin da, ba,
Ba hori, gaizkile bat... Hainbesteko latarik emango? Bai, eta jakin da gaizkile baten bizitza eramaten ari zarela, ez? Ez dakit, ba, kirolari... Ez dakit, normal eta duin bat izan beharren, ba, eman behar, ni ez dakit zer egin dugula, ez? Berez, zuk ofizialki orduan, Mikel, ez duzu turrean eta pare gira bazi? Ba, egia esaten nahi batzu, oraindik ere ez dakit. Ba, bueno, epaiketa batean eleitea jarri genuelako orain dela la urte, okeraz banago, hori da, la urte. Eta oraindik erantzunik ere ez du jaso, beraz, ena arduratzen, niretzako nik irabazi nuelako etapa. Eta bueno, hala sentitzen dut bihotzez. Aurten berriz ere turrera joango zara, hori izango da zure helburu gorena, denboraldian. Turra obsesio moduko bada, beti, bueno, izugarri gustatu izan zaiten lasterketa bada. Eta behar bada, gertatu zenaren ondoren, oraindik eta amorrazio handiagoa an etapa bat irabazteko? Ez gehiago, baina iazkoa izan zen pixka bat, tur berezi xamar bat, ba, hiru urteren ondoren bueltatzen nintzelako, eta zoritxarrez eroriko batekin ukal ondo hautsi eta etxera etorri behar izan nuen. Eta horrek bai egin zidala mina, ez pixka bat, ba, bueno, gogo izugarrian eukan, oso ondo prestatutan ninduan, eta eroriko batengatik etxera etorri behar izateak mina asko egin zidan. Eta urtengoan berriz ere, ba, pixkat, errebantxa zentsazio horrekin nijoa turrera, eta buru belarri ba, ondo prestatuta, eta bueno, garaipen bat lortzeko esperantzarekin, bai. Nahiago nuke. Okay.